nik arraunean hasi nintzen Hondarriben. Baina garai horretan, traineruetan, ez zeuden neskak oraindik. Gero, ama izan naiz, 3 haurra, etxe bat, lana... Baina dagoeneko istripu bat izan nuen, gaizki erori, eta gelditu naiz eskumuturra gabe, baina zero, ezin dut mugitu. Orduan, nik nahi nuen egin ergometroa, baina nire mailan, elbarritu maila horretan. 2022an munduko txapeldun izan nintzen, eta 3 hilabete beranduago, atera zitzaidan bulto bat bezala hankan, eta erori zen segidan, banuela linfoma bat, eta kantzerra odoletan, kriston aurreratua zena gainera. Naiz eta minbizia izan, kirora jarraituz bukatu nuen ekainean kimio hori, eta irailean joan nintzen egiteko munduko txapelketa, gelditu ginen 3. Ni hilerik gabe eta zer oraindik. Eta hor kalifikatu genuen txalupa, eta 2024 urtean egon nintzen prestatzen jokuetara joateko, eta azken finean hautatu zuten beste norbait nire lekuan, baina politikoa izan zen. Nire ustez, euskalduna izatea ez dit lagundu kirola mailan, baina ni euskalduna naiz eta harro nago. Horrela da, azken finean, hori da. Behar izan dut nire gorputzarekiko dolu bat egin, min egiten du eta nahiko luzea izaten da. Hasiera batean ez gera konturatzen edo ez dugu nahi konturatu elbarritasun bat badugula eta gure bizitza ez dela berriro ere berdin izango. Eta elbarritu izena gaur egun ere gaizki erabiltzen dugu, zena elbarritasunak ez du esan nahi ezin duzula bizi bat izan besteak bezala. Bueno, elbarritua naiz, baina segitu dezaket bizitza bat, kirola egiten maite dudan bizala, orduan nire bizitza ez da gelditzen elbarritasun bat daukadarako, segitu dezaket aurrerutz. Imaginatu, zaudetela, uraren gainean. Mugimenduan irristratzen du. Batzuetan sentitzen naiz, egan egiten manuen bezala. Uraren arrabotsa, haizea, usaina, dauden txoriak, uretatik dagoen bisibilitatea kanporuntz duan da mundu paralelo bat bezala. Batzuetan konturatzen ez nagoela hor. Baina da komunio hori, pentsatzen dut borroka bat dela ere, mugimendu hori. Eta pentsatzen dut kirola egiteak denoi asko laguntzen gaituela, eta denok egin beharko genuela. Lehen baino gehiago konturatzen naiz momentu guztiak oso garrantzitsuak direla bizitza honetan, ez ditugula kontunatan hartzen behar den aski. Gaur egun dagoen problemarik handiena da bizitza galtzea, beste dena konpondu daiteke. Hartu dena eta bizi.